Eta orain azkeneko kirol bat ezagutu behar dugu, pantailaz beste aldean daukagu Aitziber, eta bere internet bidez ohartu zen, Harry Potterren liburuetako fantasiazko kirola mundu errealean ere existitzen zela probatu eta gustatu egin zitzaion. Esan duan bezala, pantailaz beste aldean daukagu Aitziber Mindegia, Quidditch jokalaria. Arratsaldeon, Aitziber! Arratsaldeon, bai. Aitziber, zu benetan Quidditch jokalaria zara? Bai, badakit arraro entzuten dela edo kurioso izan daitekela, baina bai, Quidditchera jokatzen dugu. Beraz, pelikuletatik, Harry Potterren pelikuletatik kanpora, Quidditcha jokatzen da. Zuek adibidez, nola jokatzen duzue? Normalean hilabetean behin egiten dugu liga, Euskal Ligan, eta elkartzen gara Euskadiko 3 taldeak, bai Bizkaiakoa, bai Gasteizekoa eta bai gu. Eta gero urtean behin egoten dira, bai Espainiko Kopa, bai Europako konpetizio bat taldekakoa, eta gero munduko Kopa ere selekziokoa. Beraz, ligak eta txapelketak, eta nahiko serioa da, antolakuntza, ezta? Bai, antolatuta gaude, badago asoziazio bat internazionala, badaude baita ere elkarte bat badago Europa mailan, Espainia mailan beste elkarte badago, eta Euskadin hemen ere badugu beste elkarte bat. Orduan antolakuntza aldetikan arauak ere badaude, araudia ematen duena baina antolatuagoa dago. Aitziber, batzuk Harry Potter zaleok ezagutzen dugu, baina denek ez dute Quidditcha zer den jakingo. Labur-labur azalduko zen eguke pixkatxo bat zer den Quidditcha, nola jokatzen den? Bueno, Quidditcha da errugbia, eskubaloia eta dodgeballaren arteko nahasketa bat. Orduan helburua da kuafela, edala voleiboleko pilota bat aurkakoaren uztailetan sartzea. Horretarako 7 jokalari daude taldeko, kirola mixtoa da, mundu guztiak parte hartu dezake eta erratzetan jokatzen dugu. Eta, bueno, ea nork sartzen dituen puntu gehiago. Bai, pelikuletan erratzekin egan eginez jokatzen dute, ezta? Harry Potterren pelikuletan, kaso honetan, pentsatzen dut, lurrean jokatuko duzuela noski? Dudik gabe, lurrian jokatzen dugu. Bai, hori polita litzateke, ezta? Hori litzateke, lortu daiteken gehiena. Hala ere, aipatu duzu bola sartu behar dela uztaietan, baina gero badago nola amaitzen da partida, zeren bola txiki bat harrapatu behar da, hori da? Bai, badaukagu arbitro bat, snitch izenekoa, eta arbitroarek badarama media bat gerritik zintzilik, pilota batekin. Orduan, talde bakoitzetik jokalari batek bilatzaileak egin behar duena da bola hori harrapatu. Bola horrek 30 puntu ematen ditu, eta orduan eta jokoaldiaren partiduaren amaiera markatzen du. Eta partidu amaitzean puntu gehien dituen taldea da irabazlea. Eta zuek zer moduzko taldea zarete? Nola zaudete lehen aipatu dituzun ligan eta txapelketa horietan, eta nola moldatzen zarete? Bueno, oain bertan mundu mailan uste, Espainiko selekzioa 10. izan zela azkeneko munduko txapelketan. Aurten beste bat jokatu hartzan, baina ezin izan dugu munduko txapelketarik ez inolako txapelketarik egin, egia esan. Eta Euskal selekzioak Espaini barrian egin genuen azkeneko txapelketan irabazle atera ginen. Tira, Aitziber, benetan mundu polita, Harry Potter gustatzen zaigun ontzat, eta egia esan oso kirol politak ezagutu ditugu gaur. Aitziber, eskerrik asko Quidditchari buruz hemen hitz egitearren, eta jarraitu Quidditchean jolasten egan edo oinak lurrean behintzat, ezta? Eskerrik asko, Aitziber. Bai.